Ongietorri Gozazra forumera. Gaurkoan, Mari Jose Arazibegi eta Irene Barruzea dugu. Jardunaldiak Kirmen Uriberen organikoz asko dakite. Eta, horrezko ditugu Mari Jose Arazibegi Euskal Literaturako katedra Euskal Literaturako eta Irene Barruzea Euskal Literaturako saiko irakasle. Bien eta batean argitaratu zuten, editorea izan zen, horrenak Kirmen bizitza, fikzioa, eta bertan gurenekin hartatu zen kakileketa. Eta gaurkoan, horren libuan izango bertzalia, gorkitzen dena eskusatuko gehiago, hori etorriak izan zaitezten horri bere, eta bihar bat dizue, berriro egongo garen berton, ordu berean, leku berean, eta bihar Kirmenek egon duzku itzak. Beraz, gaurkoan, gozatu, eta eskerrik asko eta bizarra. A ver, asmatzen dugun, bizkertu egin dugu, Barkatuko, arratsalde guztioi eta ongi etorri. Barkatuko idazue, baina bururatu zait, ez dakiz zergatik, zen normalean ez dut erabiltzen, PowerPoint batek hartzea irudi bat baliatuko ditudalako, baina ez da derrigorrezkoa. Gainera, urruti zaudete eta ez dezute ondo irakurriko. Beraz, ez da katastrofe bat ez badugu ikusten. Bai? Bueno, ni hemen tondera... esango duzu, lehenengo ondorioa, lehenengo irudia ikusita, Kirmen oso fotogenikoa da, hori da lehenengo ondorioa. Zergatik jarri dut hau ez bakarri fotogenikoa da esateko, baizik hemen esango ditugunak, jada argitara emandako kontuak dira, zergatik egiten diote referentzia liburuari. Kirmen Uribe bizitza fikzioa, bai? Argitaratu genuen 2008an, ude ikastaro baten ostean, bai? Eta euskaraz argitaratu genuen, urtebete beranduago gaztelaniaz, eta urtebete beranduago inglesez. Beraz, Kirmeni dagokion bezala, liburu internazionala duzue. Eta bertan parte hartu genuen Birenek eta biok, eta ea asmatzen dugun zerbait esaten. Nik memoria historikoaren kontuari helduko diot, Kirmenen obran, bai, eta izenburua izenburu autorea jarri den beti, eta iragana berriratzi etorkizuna eraikitzeko. Ez da lema politiko bat, ezik gutxi gora bera esango dudana. Hemen pixka bat, liburuan Kirmenek autopoetika edo poetika bat ikazten du. Esaten du, nik ze eskatzen diot literaturari. Hau dena, hasi naizola zuzenean, izugarrizko lotxa ematen dira, egitea aurrean dudala, hau esan beharra. Imaginatu zer den, ez duk egon behar. Baina, saiatuko naiz pixkat ez gehiagio egiratzen Kirmen, Orduan, berak egiten du bere poetika edo bere kartak erakusten dizkigu. Liburuan, esaten du, nik ze eskatzen diot literaturari edo literatura zer da niretzat. Ze buru dut idazten dudanean. Eta deitzen dio poetika hori desobedientzia sortzailea. Beraz, badakigu ez dela oso obedientea, esango duken bezala, gukitxean esango duken bezala, eta hainbat ezaugarri zehazten ditu bere ibilbidea eta bere obra markatzen dutenak. Lehenengoa da, goian hor, desplazamentua edo bidaia jartzen dut, dimensio etikoan. Kirmenen obran ikusiko dugu beti, dela poesian, dela narratiban, dela edozein formatotan, mugimenduan, bidaian, dela exilioan, dela desterruan, dela mugimenduan dauden pertsonaia. Hau da, 20. mendeko gizakiaren ezaugarri berezkoena baldin bada emigrazioa, mugimendua eta transitoa, Kirmenen obrak bete-betean hartzen du gai hori bere egiten du. Eta ematen du, nolabait, aniztasun hori, izaki, talde, identitate, multzoa anitz hori ahots ematen saiatzen da. Ez da kasualitatez New Yorken bizi. Ados?
New Yorken bizi zen intelektual handi batek, palestinar batek, Eduard Saidek, exilioaz gauza, izugarriak idatzi zitu, izugarri honak. Esaten zuen, Hernán Muina New Yorka. New Yorken ulertzen dut nik zer den exiliatu izatea. Ados? Orduan ez da kasualitatez handizi. Bere poetikan esaten du baita ere generoak, literatur generoak apurtzea gogoko duela, idazle oro, esango ditu hori modernoa baldin bada. Generoa beti muga bat delako. Baina berak muturrera eramaten du kasu askotan, eta saiatuko naiz pixka bat hori azaltzen. Beste kontu importante bada, bizitzak literatura elikatzen du beti, baina literaturak ere bizitza elikatu egiten du, eta bizitza hori forman ematen du. Orduan ez naiz ari ikuspuntu erromantikoz. Poeta handi batek Nobalisek esan zuen mundua erromantizatzen du literaturak. Mundua ikusteko modu bat iradokitzen du, ez, haratago noa. Literatura eta bizitza arteko elkarrizketa Kirmenen kasuan ikusiko dugu bezala beti artelanetatik pasatzen da. Bereziki pintura, margoetan, eta horretaz arituko gara. Memoria historikoa, beste gai potolo bat. Gure iraganen katazkatsua, forma guztietan, dela gerra zibilak ekarri zuen exilioa, dela gatazka armatua deitzen diogun hori, etengabe daude hor. Orduan iragana berbiratzi sarraskiak aitortzeko sarraskiak. Beste kontu importante bat, ikuspuntu humanista. Ikusiko dugu bakezaletasunaren aldeko aldarria, pertsonaia eta historia gehienetan. Eta keinuak, keinu txikiak, eta gorputzak, bere poesia. Keinuekin askotan gehiago emozionatzen dugu, beste kontuekin baina. Kartak hauek dira, hau da mahai gainean dagoena, eta honekin mugatuko naiz. Ados? Idazkera apurtzaileak ze esan nahi du Uriberentzat, ez du gauza bera esan nahi idazle guztientzat. Badena esana dagoela, hori ere badakigu, forma edo nola dala importanteena, hori ere badakigu, hori da moderno izatean. Pertsonaiak sakontasun edo delako tasun horiek aspaldi galdu zutela, guk bete behar ditugula. Berak konglomeratuzko novelak deitzen die berei, fragmentarioak izan nahi dut, zatika, antolatuak, bidaia gure esku dagoela. Askatasuna idazteko, askatasuna txikiari ahots emateko, eta hori motibo importantea da bere obran. Gure ahotsa entzun dadila mundu errepublikan, literaturan. Horregatik nirenek zoragarri azalduko dizue, itzulpenari dagokionez bere estrategia beti izan da oso apurtzailea euskal literaturaren eremuan. Euskaratik zuzenean sustatutako nazioarteko itzulpenak bultzatu ditulako beti da. Batzuetan itxaron behar izan du itzultzaileak euskara ikas dezan. Eta itxarotea literaturaren merkatuan ez da ondo baloratzen den jarrera bat. Baina, merezi izan du ez. Zentroa periferia bezalako dikotomiak irautzen ditu, eta idatziz, irauli egin dezakegula sentitzen du. Irautzailea da idaztea. Hori da bere buruaz esaten duena, eta irakurriz, gaitezen poematxo bat irakurriz, beti poema bat, gaur bat sartzeko denbora bakarrik dutiko dut, hastia, zeuko berdi daukagu, beraz, tita, azkar egingo dut. Baina, gustatzen zait asko izugarri poema, maite dut, 17 segundo poesia liburu horretan, batez ere bere hautzaroari dagokion atala. Kirmen txiki hori, mai azpian imaginatzen dugu beti, etxeko emakumezkoak, emakumezkoz betetako atala da, ama, familia, izebak, antxe daude, arraia garbitzen, eta bat, bera dago mai azpian. Ume mutua, eskola horrean ez nuen hitz egiten, isilik geratzen nintzen, Andere Mari Carmenen mamalea. Goiz osoa altzoan, soiluk entzun egiten nuen. Eta tarteka begiratu. Nola jolastez ziren kideaz. Koste egitezak mundua ulertzea. Ez da horrengoa. Kosta hitz egokia bilatzea. Behar bada horregatik naiz idazlea. Eleak hautatzen nabilerako.
egunez egun, ele balduak. Poema bikaina. Ados? Ez du mundua ulertzen literaturak klasiko bat da, baina, ironia bat da, hitz ederrak esaten ditu horrek, hitz falta edukitzea mundua ulertzeko. Memoria historikoa zari garela, horretik nahi dituen liburuen azalak ekarri. Hemen dauzkazue begien aurrean bere lau eleberri. Ni bereziki eleberrietan zentratuko naiz, memoria zari garenean eta iragan gatazkatsuez novela batek aukera gehiago ematen durako beti mundu oso bat eraikitzeko eta garatutako pertsonaiak eta garatutako historiak planteatzeko. Lau novela, deigarria, 2008ko Bilbao, New York Bilbao, biak etzi plazerez irakurriko dugunan izaitu naiz, etotzen gara zugun. Arriagan, ados, 2008ko Muxe, nik biziki maite dudan novela, ez baduzu irakurriko aurkatu dizuet dudari gabe. Elkarrekin esnatzeko ordua, 2006koa, Euskal Exilioa du gaia, eta bi pertsonaia benetakoen bizitza, Karmelen Errasti eta Txomil Urresti, beti Errasti izaten dira, Urresti eta Txomil eta Mendik, trompetan jolea. Agirre lehendakariaren deiari kasu eginez, sartuko dira, goraino, exilio ezagutuko dute Venezuelan, botatuko dira, Euskal Exilioaren garrastazuna kontatzen du. Azkeneko liburua 2021koa, Rosika Schimmer, pazifista, feminista, ezagunaren, bi plano dauzka novela honek, batek daukagu familia bat, autofikziozko Uribe narratzailea bere familiakin New-Yorkera, doanan, eta bestetik daukagu beka bat, noski beka bat eman diote, egia da, Public Library delakoan, Rosikaren bizitzaren aitzakian idazteko. Bi historia gurutzatzen diranak, baina bakezaletasuna oinarrian. Bakezaletasuna eta berriro memoria historikoa. Memoria honek familiaren memoria okitzen du. Familia bat, euskalduna, ez abertzalea, ezkerreko ideologia jazarpena, gure gatazka armatua. Erdigunean dago, novela honen erdigunean, eta hiru plano oso ausart. Gutxitan ausartzen dira, idazleak, hauts femininoa askotan hartzen dute, pertsonaia femininoak. Baina barrutik gutxitan. Beraz, Gernika eta Gernikaren ondorenak, beti Gernika, gure Gernika. Ados? Nola ez, Gernika. Ados? Agirre lehendakariaren exilioko gobernuarekin eta bereziki bere diplomazia kulturalarekin erabateko lilura. Hori antzematen da hori bere obra guztian. Kultura erdigunean jartzen da exilioko gobernu honetan. Eta kultura da diplomazia egiteko bide. Eta horretan sosak eta dauden baliabide eskasak eta indar guztiak jartzen dira. Eta dauka lilura. Lilura ukitzea Agirre bezalako lehendakari karismatiko batekin ez da zaila. Baina gobernu osoarekin da bere estrategia politikoarekin. Eta horretaz hitz egiten du bere obra, Uribek. Batez ere, gero ikusiko dugu bizitza anonimoei eta konprometituei gorazarre egiteko ahalegina, eta humanismoa. Beraz, karta batzuk ja adierazi ditut, eta ez dut dena irakurriko. Baina gainetik esateko memoria zergatik hain garrantzitsua Uriberen obran eta literatura guztian. Horrek ematen dio nolabaiteko indarra ere idazketa prozesuari. Idazlea bihurtzen da ikertzailea. Iragana egiten du ikertu. Eta ikusiko dugu narratzailea beti ikerketa lanean. Eta saiatzen da historia berri idazten, historia maiuskula. Berri idazten berri idatzi beharra dago, orain aldiz zuetetako historia bat sortzea. Zertarako idatzi iraganaz, geure burua hobetu ulertzeko. Individualki eta kolektiboki. Iraganeko sarraskiak salatzeko, eta bakeak egiteko. Beste ohartxo bat jarri dut hemen. Iragana bisitatzen dugunean beti bitartekari bat daukagu, eta Uriberen bitartekaria
gehienetan arte lanak izaten dira. Bilboko Arte Eder Museoan, ez nuke esan bizidanik, baina bere obra guztia zeharkatzen du alderik alde, bertako koadro asko. Eta aitzakia baino gehiago bihurtzen dira. Zergatik idatzi iraganaz, zergatik idatzi gertatutakoaz, arteak empatia, nolabait bestearekin batera sufritzea, ulertzea ahalbidetzen digulako. Historiak hori ez du ahalbidetzen. Gernikan hildako biktimek ezin dute hitz egin. Ezin baino, Uriberen obrari esker entzun egiten dut. Entzun egingo dugu Muxe, naziek konzentrazio esparru batera eramaten dutenean. Entzun eta ikusi egingo dugu hiltzen. Empatia erabatekoa edukiko dugu berarekin. Hori literaturaren handitasuna. Eta gero, azkenean idaztea memoria ekintza da. Memoria zelikatzen gara, memoriari gabe ez gara, eta literatura eten gabe elikatzen da memoriaz. Sorkuntza eta gerrak. Hau azpimarratu nahi nuen, egun hauetan bere obra berriro birpasatuz, harrigarria da, alderik, zenbat kuadro eta zenbat artelan topatuko dituzuen, eta zenbat deskribapen. Bilbao horaxe azten da, Aitona Liborio hori oso berri txarra eman diote, badaki, historian dagoela, eta alabarekin Arte Eder Museora doa. Eguna edertu nahi, ez du horren mentxarren nahi, ados? Arteak edertuten egunen. Eta beti Aurelio Arteta da izpide. Aurelio Artetaren erabaki politikoak ere. Eta erromeria bat, kuadro hori ikusiko duzue Bilbao, New York Bilbao, eta idazlearen autua, familiarekin erromerekin eziko, bizitza hautatzen dut ez artean. Eta noski modernitatea, aurrean doaz. Erromerian dantzan dabiltzanak, gure jantzi tradizionalekin jantzita, atzetik bilbotar modernoak, emakume moderno soragarriak, galtzerdi, gona, motz, hile berezi hori, ikuspuntu kosmopolitak. Beste kuadro soragarri bat, astapenetan dagona, elkarrekin esnatzeko orduan, Gezabadera. Eta hortxe daukazue, museora joan eta gertutik gozatu. Catwalk eta hainbat dantza aipatzen dira. Eta tartean dago, Txoni Betamendi Muruan, bere eleberriko protagonista izango dela. Kuadro honek irudikatzen du Bilbo benetan metropoli moderno zoragarria da, 20. hamarkadakoa horrazten da historia. Ez da azten gerrarekin. Abiapuntua beti da, artelan bat. Artelan batek esplikatuko du bere familiako kideen bizitzaren. Bakoitzak du bere artelana eta bere kuadroa horrean. Eta horregatik da pinturaren importantea. Artetaren aipatu dugu, baina aitaren itxasoko bizimodua adierazteko Scott Hightower literatura irakaslearen lagun batek marmotutako misea aipatzen du, edo etxean daukaten benetako kotxartean Gernika, eta jaketen dugu erromeria bateko pertsonaia bere amona jana dela. Ados, hortik Uriberen alfabetoa begiratzen baduzue, Arte Eder Museoari egin ziona, bizitzan begiratu behar duzue. Gaztelaniaz, bida, ubekin dago. Eta antxe daude artelan hauek guztiak. Bizitza da bere sorkuntzaren nolabaiteko mugarria. Muxe, daiko zenbat demora dara jasunez pixka familiztetzen, 20 minutu pasatu dira? Tapi gehiek luzatzen gara, ez baina, lasai. Zergatik, esan dudan guzti hau, ikus dezakezue eleberri, itxura xume honetan, Muxe, laburrenetakoa da, 2012koa, eta da, baina segurazki berak barneritzen ditut horregatik honekin bukatzen nahiko duke, Tita Batian, bere Uriberen
Uribek literaturari eskatzen diola. Bai? Carmen Muncheren haiku batekin hasiko naiz, eta hau benetako kontua da. Alabak, protagonista honen alabak, eskatzen dio biografia bat mesedez. Nire aitari buruzko eleberri bat idatz ezazu nahiko nuke. Sorkuntza asko lana nahi dut. Hemen txe daukagu, izaki Googleen sartzen bazarete, Robert Muche, nor izan zen. Ez duzu topatuko apenas ezer. Itzultzailea izan zen, Flandiara, idazlea ere bai, gero Uriberi esker, badakigu erresistentzian parte hartuztula modu tamalgarrian hiltzela nazien jazarpena jasan ondoren, hori dena badakigu, baina importanteena, eta importanteenetakoa, eta eleberria abiatzen duena da, ez dut dana kontatuko, hemen jun egin dira letrak. Amigo. Bueno, oso ondo, hola improvisatu dute. Vale. Ikusten dezute hor argazkia. Garrantzitsuena da nolabait eleberriak duen helburua, eta bukaera arte ez dugu jakiten. Ados, entzora baino lagun handiari egindako promesa baten ondoriozko novela baten aurreratu. Idatzi zazu benetako heroiei buruz. Zeintzuk dira benetakoak? Anonimoak. Inork ezagutzen ez ditunak. Oiei eman behar zaie ahots. Oiei ematen die ahots Uribek bere obran. Horregatik idazten du novela hau. Carmen Muchek bere aita apenas ezagutu du. Jaiotzen da eta urte betera aita atxilotzen duten naziek. Bai? Sartzen direnean, Belgika, okupatzen dutenean. Aitaz daukan oroimena, da argazkietan, liburuaren azalean dagoen argazki hortan, ikusten dana, 10 idatzi zizkion gutun batzuk, bere objektuak, kuadernoak eta bar, ez dauka zer aitaren oroimena, oroimen hori Uribek eraikitzen dugu. Eta hori da literaturaren ahonditasuna. Honi deitzen diogu ikerketak egiten ditugunean memoria ikasketen barruan, memoria osteko belaunaldia, Eta ze esan nahi du horrek? Aurrean daukazuen irudiaz da ezabatu Maus komikia Art Spiegelmanena, holokaustua du gaia bestakoa da, ez bastika ikusten dituzue orsaguak, baina hemen margolari honek bazekien familia Auschwitzen egona zela, baina tabua zen. Etxean hori etzitzaion inoiz transmititu. Berak holokaustua zekien argazkietatik, pelikuletatik, entzundakoetatik. Togu marrazten duenean komiki hau, txaguak irudikatzen ditu marradun pijama edo badakizue presoen jazkera hori, Eta gero jakin modu, bere aitonak horietako bat eraman zula, argazki bat bazegola etxean, alegia. Memoria hau ez da gauza hau pasa, memoria hau pasa da irudi eta artelanen bitartez. Hortan maisua da Uribe, hartzen ditu txatalak, bizitza txatalak, eta eraikitzen du Robert Mucheren, nolabaiteko bizitza eta bere bilakaera. Ados? Abiapuntua, eleberriaren abiapuntua gertakari, tamalgarri eta guretzat mingarria dena, noski. Habana itxasutzean, 37ko ekainean, 2005 aurrekin batera errebesteratu ziren, Robert Muche etxean hartuko ditu bi anaiarrebak, hartuko du Garmentxu, Garmentxu eta Ramon Kundi anaiarrebak. Horrek etxean ezagutuko du beraz, euskal, hemen gertatzen, ari zenaren sarrazkiaren memoria bidaiaria, Garmentxu neskatxari horri esker. Eta egia da, Habanako barkuaren motiboa, azken urteetan gure literaturan etengabe azaldu dena, urruti dago, ungabe hortxe daukazuen soinu jolearen semea, Bernardo Atxagaren 2003ko eleberri zoragarria, non protagonista exiliatzen da estatu batuetara, eta hango arrantxoari Stoneham Ranch izena jartzen dio. Stoneham Fields ziren Southamptonen ala zeritzen zelaiaiek, tara joan ziren gure aurrak, tan egon ziren denbora desente
kanpindendetan eta bar, eta bueno, Bernardo gero esplikatzen du, Zernudaren poema, markak liburuan, eta bar. Garazi goiak ere, txartel bat deserria novelan honetaz hitz egiten du, oso azkarnoa. Dena dela, interesgarria, Muxen eleberrian ez da bakarrik abia puntua dela Euskal, gerra zibila osteko eta batez ere Gernika osteko gure egoera eta Eusko Jaurlaritzak hartzen duen autua. Baizik hori uztartzen du beste memoria oso garrantzitsu batekin, eta da ezkerra, Europako ezkerra, ados? Eta ikusiko dugu pertsonaia nagusiak, direla edo sozialistak edo komunistak, gerra zibilera etorriko direla borroka egitera, Robert Muxe etorriko da bezala, elkartzen direla oraindik Gantera baldin bazoazte antokatuko duzuen eraikin zoragarri honetan, bai? Garai batean eta eleberrian Balzal izena zuen, gaur egunean Flandieraz Burruit, eta esan nahi du aurren. Borroka sozialistaren esparrua da. Kritikatzea liburuak kirmen gauza zoragarri badakar, eta da, bidaiatu dituzu liburuekin. Eta bidaia gehiago egiteko aitzakia dituzu. Orduan, bakoitzak bere perversioa ditu, batzuk bilakartzen dugu, erakuntzen ditugun eleberrian, tako lekutan. Simbologia guztia deskribatzen du guri bere novela. Ezkerra daukagu batetik, eta gero daukagu gobernu legitimoa, legezkoa, bota zuen altxamendu horren eragindako beste gerra, gurea, ados, 36. Eta biak uztartzen dira gehi holokaustoa naziekin. Hiru memoria horiek uztartzen dira novela honetan, eta batak bestea elikatzen du. Oso polita da edo oso deigarria da esate baterako bertan egiten diren manifestazioak egiten dituzte, ume exiliatuak hartuta, antxe Bruselan jartzen dituzte, eta Ganten ere bai lehenengo lerroan pixka bat Frankoren eta nazionalen jokabidea salatuz ez. Baina kantatzen dituzten kantak, a las barrikadas, edo erabiltzen dituzten lemak, Europa osoan ezagunak eta oso edatuak ziren kantak dira. Eta berak berreskuratzen ditu, ez du a las barrikadas izan, originalak hemen a las barrikadas esaten zen. Danak berreskuratzen ditu bere eleberrian eta saltatzen nahi. Formalki, badago elementu bat funtsezkoa, Kirmen Uriberen lana ulertzeko eta bere novela guztietan topatuko duzu. Idazten duenean beti daude bi tonu, bata da oso deskribatzailea, deskriptiboa, eta historia kontatuko izu, exilioa gertatu zen, edo Agirre lehendakariak erabaki zuen bere gobernuarekin kodu edo bat sortzea, edo hau egitea, eta gero dago fikzioa. Narrazioa pertsonaien bizitza kontatzen duen. Maixua noski Zebalda. Zebalzaleak, konturatzen gara, Austerlitz bezalako lanetan, berak egozten zion funtzioa egozten diola Uribek bere obran. Eta da, sortzea da, irudikatzea, ikusita sentitu ez dugun hori. Eta, hemen adibideak jarri den, bi denbora narratiboena, baina beti ikusiko duzue. Gertatutakoak iraganean daude, eta gertatutzat ematen ditu. Baina narratzaileak pertsonaia anonimoen bizitza kontatzen digunean, ikusiko duzue etorkizuna erabiltzen dula, edo aditz forma hipotetikoa. Beti, irudika nezake. Imaginatzen duzu narratzailea begiak itxita, irudikatzen nola naziek bombardeatzen duten Robert Muxe dagoen itxasuntzietan nola hiltzen da. Eta da nago hipotetikoan. Eta hori da Zebat. Eta zoragarria. Laburtzeran joango naiz, oinarrian, honen guztiaren oinarrian galdera dago. Eta zein da artearen funtzioa. Edo zer lotura dauka arteak eta politikak posible baldin bada biak desberdintzea. Dana baita politikoa batzuk esaten duten bezala, pertsona da, bereziki feministek esaten duten bezala. Ados? Begiratzeko modu bat eskaintzen du arteak, eta badu politikotik asko. Gogoratu, frankismo garaian nola erabili zen, Frankok erabili zuen
erabili zituen abanguardiak, tartean gure abanguardista handia, izaren lanak, demagun propaganda egiteko. Begira ze modernoa garan munduan, ze ona garan, baina horrek estaltzen zuen, etxean gertatzen ari zen sarraskia. Literaturak egiten duena da, modernitate horren azpian dagoen erakutsi. Eta hori da segurazki diferentzia. Amaitzeko, bukaeran, eleberriaren bukaeran daukazuten mandatua eta hasiera horrekin hasi naiz. Zergatik idatzi hau guztia edo zer helburua du Uribek memoria historikoa lantzen duenean. Eroi anonimoen nolabaiteko bizitza kontatu. Esaten dute literaturak egiten dula maila hortan sendatu, maila hortan iraganarekin bakeak egiten lagundu, hauts eman, hautsik izan ez du. Asko pasatu naiz? Hau da dena, eskerrik asko. Beste gai batzuekin nago eta beste estilo batekin, baina ikusiko duzue nire irakaslearen berbaldiaren eta nire testuaren artean ere badaudela lotura batzuk. Ez nuke hasi nahi ordea antolatzaileei eskerrak egun barik, eskerrik asko programa honen parte egiteagatik eta eskerrik asko etorri zareten guztioi, bihotzez estimatzen. Kirmen Uriberen Bilbao, New York, Bilbao, izango zala aurtengo irakurri handiko testua, eta ia Olaziregirekin batera aurkezpena egingo nuen, eta nik ausardia osoz baietz, dakidantzoa egingo nuela, Kirmen Uribe eta itzulpena hartuko nituela izpide, zerbait idatzirik nuela gaiaz, liburu honetan, eta hortik dator gaurko hitzaldiaren izenburua. Uriberen bueltan, itzulika. Data aurreratu ahala, estutzen hasten da bat, eta hitzaldirako prestaketa lanetan hasita, norberak buruari, miren nola kontatuko duzu soilik liburuaretan idatzi zenuena, ez tranparik egin, kapitulo horretan aipatu egiten duzu Bilbao, baina ez da soilik horre buruzkoa, etzoaz zure kapituloaz hitz egitera, beste inoren liburuaz baino, berri irakurri ezazu Bilbao eta zerbait gehiago kontatu, eta norbera agintzaileetan nagusi, eta norbere aginduetara, besteak beste, berri irakurketa bateko gogoetak kontatuko dizkizuet segidan. Egileak bere idazketa prozesua idazten duen antzera. Hizkuntza truken representazioa eta itzulpena dira nire azterketa esparrua, baina argi geratu dadila, ez dudala liburu honen, Bilbao liburuaren itzulpenen estrategiez eta halako ez hitz egingo. Bestelako arrastu ez, aritu nahi nuke gaur. Liburuan egiten den bezala, txatalka testu aipamenak eginaz. Bilbao liburuaren itzulpenen zerrendari ere begiratu diot, eta zerbait datu partekatuko ditut zuekin, eta itzultzaileen ahotsa ere ekarriko dizuet haien haiku batzuk irakurri. Eta hori ez ari naizela noski liburu honetan esandako ideia batzuk ekarriko. Beraz, irakasle ikertzaileak Bilbao itzulpenaren ikuspegitik berrirakurri zueneko zenbait gogoeta. Bilbao itzulpenaren betaurrekoa jantzita berrirakurtzeko saioaren atarian, itzulpen ikasketetako irakasle ikertzaileak galdetu zion bere buruari zein izan ote ziren idazketa prozesuan Kirmen Uribek mahaigainean izan zituen euskarazko itzulpena. Izan ere, itzulpen irakurlea da Uribe, eta hauek dira bere hitzak. Euskaraz itzulpena sorpena baino gehiago irakurtzen dut. Nire irakurketen gehiagoa itzulpena dela esango nuke. Datu importantea da, horrek badu eragina sormenean ere. 2013ko udazkeneko telefono dei batean. Zioen, alaber, asko ikasten dela itzultzailearenetik. Itzultzaileak lagundu du euskara edertzen eta euskararen maila igotzen. Gure estiloan ere eragina izan du. Guk askoz lakarrago idatziko genuke.
Itzultzaile batek soluzio asko ematen dizkizu, zu gero idazteko. Ildo horretan, ikasbidea da Uriberentzat inork egindako itzulpena. Eta idazketa prozesuan konsulta tresnatzat darabil euskarara ekarritako testuen korpusak. Honela zioen Muse eleberria bukatu berritan. Muse idazteko euskarara ekarritako novela asko irakurri ditut eta horrek ere badu eragina. Han izan ditut Pereirak dioenez, Lurra Loti Ederra, Natalia Ginsburg, liburu batzuk eduki ditut gainera ondoan, mai gainean, eta begiratzen dituen. Hortik hasierako galdera beraz. Eta itzulpengintza arloko irakasle ikertzaile horrek berorrek, Bilbao itzulpenaren aurrekoak jantzita, berrirakurtzeko saioaren atarian, bere buruari galdetu zion, halaber, besteren testuen itzulpenak egiteak nola lagundu ote zion Uribeiri Bilbao idaztea. Izan ere, itzulpenak irakurtzeaz gainera, bere idazketa prozesuan itzulitako lanak kontsultatzeaz gainera, inorenak ere itzuli izan ditu Kirmen Uribek. Raymond Carverren 3 poema eman zituen Egatz aldizkarian, ingelesetik euskarara ekarrita, eta aldizkari berean jatorriz polonieraz idatzitako Zinboskan Nobel saridunaren 9 poema aurki daitezke, Ricardo Arregi de Heredia eta Magdalena Uibernekin batera euskaraz emanak. Itzultzaileek diote jatorrizko testuez gain, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez argitaratutako itzulpenak ere kontuan hartu zituztela itzultzeko. Talde lanean gehiagotan ere aritu da itzultzaile, besteak beste, Estonian, 2004an, 20 urte pasatu dira, beste idazle batzuekin batera. Eta elkarren testuak itzultzen zituzten nork bere hizkuntzetara. Azkenik, armi-arma.eus webgunean argitaratutakoak aipa daitezke, 2011an Nobel saria irabazi zuen urte berean, eman zituen Uribek euskarari ekarriak atalean 8 poema, zeru amaitu gabeak eta beste poema bat. Horrez gainera, emanaldietan eta gainerako testuetan ere, txertatu izan ditu besteren poema itzuliak, eta geroago ikusiko dugunez, baita bestelako itzulpenak ere txertatu ditu beste testuetan, eta bestelako forma batekin. Uribek berak izana da, ariketa moduan egin izan dituela itzulpenak ikasteko, idazten trebatzeko. Kakotxak irekitzen dira. Batez ere poesian ikusi nuen euskaraz nola konpontzen ziren autoren poemetan agertzen ziren problemak. Nik esaten nuen nola idatziko zuen Plazek euskaraz, edo nola idatziko zuen Carverrek euskaraz. Horrela hainbat egile itzuli ditut, hainbat hizkuntzatatik. Eta izan da oso ekintza intimoa, pribatua argitaratu ditut, baina batez ere izan da nik ikasteko eta nik etxean egin ditudan probak edo entxegoak ariketak ikasteko idazten. Itzulpengintzak idazketarako balio izan ditu, ariketa bezala edo entrenamendu bezala. Kakotxak izten dira. Eta kakotxak ireki eta izten diren moduan, eta teloia ireki eta izten den moduan, ireki zuen itzulpengintza arloko irakasle ikertzaileak Bilbao liburuan, eta berrirakurri ahala bere buruari galdetuz. 24. orrialdean, eleberriko protagonistak, edo egileak, aireportuko kafetegiko barran topatzen du mutiko bat, eta ikertzaileak galdetzen dio bere buruari, mutilak egiazki euskaraz esaten ote duen zer den famatua izatea, han ondoan atletiko futbol jokalariak ikusitakoan. Euskaraz aritu zen, edo gaztelania esan zuen eta eleberriko protagonistak, eleberriko egileak, itzuli zuen egunerokoan darabiltzan hizkuntzen artean. Orduan, beste behin ere, gizarte eleanitzetako egoerak irudikatzen dituzten egile nausiak direla pentsatu zuen, itzulpengintzaren arloko irakasle ikertzaileak. Antzeko gogoetak etorri zitzaizkion gogora, 53. orrialdean, protagonistaren, egilearen eta Carmen Bastidaren arteko elkarrizketak irudikatzen direnean. Euskeraz gertatu ote ziren truke horiek. Eta hala gertatu ez baziren, eta egilearen asmazio badira, gazteleraz pentsatu eta euskaraz ekarri ote zituen Uribek. Honako arrasto hau ez ari naiz,
hause zuen lanerako mahaia, eta ezan beharrik ez dago egunero aldatzen zuela atorra, Carmen Bastida. Gogoratzen duzun garai hartako gauzetarik, zein duzu gustukoen, Uribe. Eta Marrubizko izozkien zaporea, Carmen Bastida. Euskaraz emanaz datoz, baina ez dakigu itzulpena dira. 20 urte aurrerago, Artetaren eta Bastidaren arteko gutun traukea dakar Uribe. Letrakera batean gutun zati batzuk, letrakera ezberdin batean bestearena. Denak, euskaraz. Baina gutun horiek eskuan izan bazituen protagonistak, egileak, euskaraz jote zeuden, itzuli egokitu jote zituen Uribe. 100. orrialdean, beste hau kontatzen da. Logroñoko seminarioko murala egiten ari zelarik, Artetak mozetoak eman zizkion Bastidari. Paperean margotzen zuen lehenik, eta gero muralean pintatuko zuen ura. Bastidar ohitura zuen Artetaren margoetako zenbait, Indalecio Prieto politikari sozialistarik igortzeko. Badakidanez, oso gustuko duzula Artetaren lana, bere kuadro hause igortzen dizut zure gozamenerako. Kuadroaren bozetoarekin batera bidalitako ohar hori existitu baldin bazen gaztelania semana zela iritzi zion irakurleak, edo existitu ez bazen gazteleraz imaginatuko zuela egina, liburuak euskaraz akarroan. Itzulpengintza arloko irakasle itzultzailearen ustez, bide beretik egin zuen hizkuntza jauzia liburuko protagonistak, egileak, Carmen Bastidak Ricardo Bastida gaztearen kuadernoa bidaltzen dionean eta izenburua aipatzen duenean. Nire bidaia Chicagoko Kongresu Eukaristikoa dio izenburua. Handik hartutako pasarteak ere euskaraz datoz, liburuan, baina berriz ere euskaraz emanakote dira edo protagonistak egileak itzuliak. Behin eta berriz egin zizkion halako ikaunak bere buruari fikzio lanean eleaniztasun errealaren arrastoen bila ari den berrirakurle. Ezen gurean, gutxienez, bi hizkuntzen artean bizi gara eta ara aurrerago, 89. orrialdean, hiztegietarako berba zerrendak hizkuntza batetik besterako jauzian errepasatzen dituzte hizkuntzalariak eta ondarroako informatzaileak. Nola egiten den hiztegi bat, askotan galdetu dioten nire buruari, liburutik ari naiz. Zintan, argi eta garbi ikusten da zein den teknika. Barrutia irakasleak hitz bat esaten dio, gaztelaniaz gehienetan, eta osabak herriko euskarara ekartzen du. Esate baterako, sotabento galdetzen dionean, aizebekaldi esaten du eta barrobento itaunduz gero aizekaldi. Eta itzulpengintza irakasle ikertzaileak burura ekarri zuen zenbat hitz galdu ote diren bidean gure hiztegietan, baldin eta gaztelaniatik euskarara sortu badira hiztegi hori. Baina hori ez dagokio eleberriaren berrirakurketerik eta naturren berrizgari. Konparazio baterako, 25. orrialdean, inondik ekarritako testu bat dakar. Zehazki, Rokaldi hitlari buruzko sarrera, Wikipediatik jasota dagoen. Edo hala, adierazten da behintzat, liburuan. Nik euskarazko Wikipediara jo nuen, eta lehen esaldia bai, bat zetorren bi testuetan, gainerakoetan ez, gaztelaniazkora jo zuen berrirakurleak, handik itzulitako haute zen, eta baita ingelesezkoa ere. Eta irakasle ikertzaileak galdetu zion bere buruari, egileak sarrera horiek erabili ote zituen, edo sarrerok aldatu egiteran denborak, orduz geroztik, edo testuak etengabe aldatzen diren itsasoan, behintzat ezin dela jakin, nondik egin zuen itsasbidea Uribek Wikipediatik Bilauen zirriborora. Egokitu egin zituela esango luke berrirakurleak. Segurtasun gehiagoz esan dezake, ikertzaileak, liburuko protagonista egileak, ingelesetik euskarara itzultzen edo egokitzen ari dela Naomi Holidayen Were Extreme Waves in the Rock Called the Largest Ever Recorded artikuluko ondoriotako bat ematen duenean euskaraz. Esan bezala, euskarara ekarritakoa ez da euskarara ekarritakoa da, ondoriotako bat, baina ez da hitzez-hitzezko itzulpen bat.
ingelesezko testu akademikoa egokitu egiten du eleberrian, zientifikotasunaren arrastoak ezabatzen dizkio, eta lehen personara ekartzen du. Artikulu egilea humanizatuz, presenteago eginez. Eta artikuluaren izenburua ordea, ingelesez uzten du, nolabait protagonista edo egile eleanitza hizkuntza batetik besterako bidaian aritu dela agerian utzita. Ez itzultzeko autuaren bestelako arrastoak ere badira liburuan zehar. Besteak beste, euskara ez beste hizkuntza batzutan aipatzen dira artelanen izenburuak, liburuenak eta abar. Euskara ez beste hizkuntza batzuetan datoz, Garibairen los 40 libros del compendio historial de las crónicas y universal historia de todos los reinos de España, edo El puente, despedida de las lanchas, arquitaren lan, edo Ricardo de Bastida, arquitecto, Ondarroa, Bizkaia, teléfono número 1, C, Q, tilde eta abarrak ondo agerian gutunen goiburuetako hizkuntza arrastoak argi utzi ditu hemen ere pentsatu zuen berrirakurri. Boarding completed, distance to destination 3,800 miles. Eta berrirakurriak pentsatu zuen hegazkinek ez dakite euskaraz, ez Bilbao Teleberria, ez mundu errealean. Eta alaxe, berrirakurri zuen liburua, mundu errealean, pasarteak postitez markatu, eta alako batean, baina konturatu zen Bilbao Sarra Forumeko itzaldirako denak aipatzea ezinezko zitzaiola, eta 108. horrealdean bertan utzi, eta bestelako kontuak ere aipatu behar zituela, eta behar bada nahiko adibidez zutela entzuleek, eta nahi hobea zela hitz beste egiten. Beraz, hitz beste egin da zenbaituan orain Bilbao liburuaren itzulpenez. Hainbat adituk aipatu dute mugimendu eta desplazamenduak Uriberen lanean duten garrantzia, eta itzulpena bera ere desplazamendu bat. Gogora bedi, itzultzea bidaiatzearekin, edota testuak toki batetik bestera mugitzearekin parekatu izan dira. Eta izuzen, bere lanen itzulpenaren bidez kokatu da Uribe, bai espazio nazionalean, bai nazioartekoan, eta Sali Perret irakasleak esaltzen duenez, merkatu ingelesean eta txinatarrean sartzea ere lortu du Uribek, non eta sartzen saien izaten diren merkatuetan. Bai, eta gogora dezagun gainera, eta hau Kolaziregi Perret askotan aipatua da, hizkuntza txikietako idazleentzat are saiagoa izaten dela bidaia. Aipagarria da, alaber, Espainiako narratiba sari nazionala bera ere, lanaren itzulpenaren bidez eskuratu zuela Uribe. Eta kasu horretan, itzulpena domestikazio ariketa gisa ikusi beharrean, ekintza politiko gisa ere ulertu behar dela esaten du Perretek. Eta kontuan hartu behar direla kasu horretan, itzulpenaren eragin askatzailea. Hau da, gaztelerara itzuli izanagatik, segura ulertu behar, gazteleraren menpeko izatera pasatzen garela, espada, gaztelera egoteak bideak irekitzen dizkigula beste bide batzuk, ezta? Jorratzeko, teak zabaltzen dizkigula. Beraz, esan dezakegu Bilbao, New York Bilbao, 14 aldiz askatu dela, galegoz, katalanes, gazteleraz, portugesez, frantzesez, japonieraz, albanieraz, ingelesez edo estonieraz. Eta zubi hizkuntza gaztelaniara erita, baita bulgaiera askatu da, errusierara, georgierara, serbierara eta esloveniara. Zubi hizkuntzak erabili behar ez izateari garrantzi handia eman izan dio Uribek, eta gogoratzekoa da, bitartean heldu eskutik olerki liburuaren kasuan ia itzulpen gehienak egin direla euskaratik zuzenean. Horri buruzko aiputxoan neukamenean salto egingo du denbora irabazteko. Dena den, eta orain itzultzailearen hitzak ekarri nahiko dituzke, hizkuntzan nagusiagoen morrontza dela eta aipagarria dira itzultzailearen hitzak kasu honetan Namikaneko japonierarako itzultzailearenak. Iruditzen zait, hemen badagoela lesio bat berak. Zeharkako itzulpena ere, ez da guztiz baztertzekoa, zubigintza egiten baitu momentu batzuetan. Hizkuntza nagusi batekin kontaktuan daudenek, badute abantaila handia hizkuntza horretan errekonozimendua jasotzeko, eta hori esker zabalkuntza izateko beste hizkuntza askotan ere.
Naiz eta horrek hainbat arazo sortu, hori ahalik eta ongien aprobetxatu behar da. Eta, Kanekoren hitzekin jarraitzen dut, gaztelaniaren bitartez euskal literaturara heltzeak gehien baldintzatzen duena da euskal literaturarekiko ikuspegia. Gogora ezagun, Kaneko baitaren beste hizkuntza baten bitartez urreratzen dela euskal literaturara, eta gero ikasten du euskara. Beraz, esan dezakegu inporta duena dela literaturarekiko eta hizkuntzekiko egiten den gerturatzen mota. Egilearen jatorrizko testua aipatzeko modua, hori dela inporta duena. Itzulpena eta hizkuntzak biztaratzeko edo eskutatzeko estrategia. Eta ez hainbeste zein hizkuntzatan gertatzen den itzulpen prozesuan. Adibidez, Uribe euskal idazle gisa aurkezten den itzulpen batean edo gaztelaniaz idazten den egile baten gisa. Kaneko itzultzailearen ustez, euskaratik zuzenean itzultzea bera, ekintza simboliko bihurtzen bada, balioa galtzen du. Hain zuzen, itzultzaileak egiten duen garraioa inporta du. Eta garraiolari hoien lana, Uriberen hitzetan, importantea da. Itzultzaileek eurek bultzatu egiten dute itzulpena, edo itzultzaileak zubilana eta motore lana egiten du, editoreekin eta nolabait zirkuitu komertzialetan. Bat dator Kaneko itzultzailea Uriberekin eta zirkuituez ari da, literatura mugitzeko zirkuituez eta gai horretan guztiz bat nator Kirmenekin. Literaturaren itzulpenak sortzen eta mugitzen dituztenak ez dira merkatuaren esku ikusezinak. Baizik eta itzultzaileen eta argitaratze harremanaren prozesuan inplikatzen diren persona guztien esku. Agentenak, argitaletxenak, liburudendetako eragilenak, irakurlenak, kritikarienak, gureak. Uribe itzultzeko motivazioak direla eta argi dago Espainiako sari nazionalak baduela eragina, beste eragile bat dira sariak. Eta Kaneko berak sari horren bidez ezagutu zuen Bilbao. Baina bestelako ezaugarriak ere aipatzen dituzte itzultzaile. Vladimir Luarceviz-Bili, Uriberen georgierazko itzultzaileak, literatura minoritarioen arteko trukea eta idazlearen lanaren unibertsaltasuna nabarmentzen ditu. Hauxe ditu. Uribek ies egiten dio ohiko euskal gaiak jorratzeari, alderantziz. Ura erabiltzen du balio batzuk lantzeko, eta horiek berdin dira erakargarri irakurle euskaldunarentzat, alemaniarrarentzat, ingelesarentzat, edo beste edozein nazionaliteteko irakurle batentzat. Kaneko, ere giza bereko konexioa sentitu zuen Uriberen literaturarekin. Loturua sentitu zuen bere herrialdeko azken gertakariak, orduan lurrikara eta tsunami handiak izan ziren bere Japoniak kostaldeko herrialdeetan, eta Bilbao Eleberiko kontakizunen artean nolabaiteko lotura sentitu zuen. Eta itzultzaile georgiarrak bezala, itzultzaile japoniarrak ere uste du, euskarazko itzulpenak sustatuta harreman propioak eta elkarrizketa berriak sor litezkeela itzultzaile idazleen artean. Badirudi beraz, Uribek jorratutako gaien lokaltasuna eta globaltasuna biak, edo bien ustandura, direla Uriberen eta itzultzaileen arteko konexioa indartzeko helburuetako bat. Eta hori dangatua gero bezalako zirkuituetara ere jauzi egiteko. Eta horrez gainera, aipatzekoa da harreman zuzen hori. Harreman zuzena eta humanoa berriz. Itzultzaileak pisu handia izaten dute laguntzen, hauek Uriberen hitzak dira. Editoriala bultzatzen eta animatzen. Horregatik, itzultzaileekin harremana zoragarria da. Agente batek baino lan handiagoa egiten dute askotan. Eta azkenean, editoreak ezagutzen du itzultzailea, bere etxekoa baldin bada, fidatu egiten da. Eta agente batekin baino gehiago fidatzen dira itzultzaileekin. Itzultzaileak bultzatzen badu liburua, aukera gehiago ditu argitaratua izateko. Hori izan da oso politan niretzat, Kirmen Uriberen hitzak.
Bere testuak beste hizkuntza batzutara itzuli izan direnean, bi autu egin izan ditu Uribek. Poesiaren itzulpenetan, hizkuntza ezagutu izan duenean parte hartu du itzulpenean, baina narratibaren kasuan ez du itzulpenean parte hartu. Espada itzultzaileen galderei erantzute. Bere hitzak, berriz ere. Bestetan, nobelekin autu bat egin nuen, itzultzailearen alde. Nik ez dut nire lanik itzultzen, naiz eta gaztelania edo ingelesan jakin. Autu bat da, bat, euskararen alde, euskara da nire idazketa hizkuntza soilik, eta bi, itzultzailearen alde. Uste dut, itzultzaile onak daudela eta lan ona egiten dutela, eta hori babestu egin behar da nire ustez. Bai, beraz, esan dezakegu Uribek alegina egin izan duela, hizkuntza nagusietan bezala funtzionatzeko, eta argitaletxe bide komertzialetan ere egoteko. Eta hildo horretan importanteak dira baita ere, bere itzultzaileen japoniarraren hitzok. Berriz ere, namikaneko. Niri, izugarri garrantzitsua iruditzen zait, itzulpena zer argitaletxetan eta nolako bildumatan agertzen den. Eta egia esan, ez zaita inongi iruditzen mundu akademikoan edo euskal literaturan espezializatutako bilduma batean itzulpenak argitaratzea. Hemen Japonian ere horrelako eskaintzaren bat jaso dudan arren, ez naiz animatu. Iritzi personal bada, eta ez dut ukatuko badako unibertsitateko edo argitaletxe Japoniar horren argitalpenen garrantzia. Baina zarantza daukat oso irakurle mota mugatuari zuzentzen zaizkiolako. Liburuak ateratzea oso importantea da, baina nik lehentasuna jarriko nioke eta jartzen diotaneko, aldik eta irakurle gehienei zuzentzea. Horregatik, beti saiatu izan naiz mundu komertzialean bide bat egiten. Literatura itzuliaren merkatu txiki-txikiaren bada ere. Euskal idazleen lanak argitaratu daitezen, argitaletxe garrantzitsuenetan, eta literatura itzuliaren irakurle guztiek kontuan hartzen dituzten bilduma batean edo beste. Beraz, esan dezakegu Uribek bere itzultzaileen eskutik egin duela bide hori eta guztiz bide pentsatu bat izan dut. Bukatzen dut, esandako guztiak esan da, argi dago beraz, bidezidor askoko ibilbidea dela Uribek itzulpenaren esparruan egindakoa. Horregatik nioen itzulika arituko ginen. Uribek itzulpenak irakurtzen ditu, idazketa prozesurako tresnatzat darabiltza, bere testuak beste idazle batzuen testuak itzuli izan ditu, bere testuen itzultzaileekin harremanetan izan da, bere testuen itzultzaileekin harremanetan egin ditu zirkuituak, eta itzultzaileak fikziora ere eraman ditu. Muse Eleberrian adibidez, Muse Eleberriko protagonista itzultzailea da. Baina hori beste irakurraldi batean liburua irakurtzen denerako utziko du. Eskerrik asko zuen arretara. Azken txampa